hemen dagoz hainbat enpresa eta elkarlanean, Caritasen misioagaz eta helburuekaz bat eginen, eta euren solidaritza bebai kaleratzen, eta horrek ekarten dauena da, aukera bat familientzako eta hiritar guztientzako, baina tradizioa dan festa bat beste modu batera ospatzeko, ez? Nik uste dut, Bilboko Gabonetan, Erregio Pila plaza berrian, beste ekintza bat dela.